Emakumeen artean minbizi mota ohikoena da bularrekoa. Urtero, 1100 kasu baino gehiago diagnostikatzen dira Euskadin. Heriotza gehien eragiten dituen minbizia ere bada ia 300 urtero. Horregatik diagnostiko goiztiarra beharrezkoa da. Gaur egun kasu gehiago sendatzen dira. Zergatik diagnostikoak eta tratamenduak hobetu direla. 1985 urtetik gara izan zemateko programak egiten dira Euskadin, eta urtero 50 eta 69 urte arteko 270.000 emakumeri mamografia egiten zaie. Iaztik gainera, familian bularreko minbizia izan duten 40 eta 59 urte arteko emakumeak ere batu dira programara. Ekainera arte, diagnostikatu dira iaia 5.600 minbizi. Eta mezu positiboa da, 10% tratamentu konserbatzaile izan dira. Ondoren baina, kontrola eramatea beharrezkoa da minbizia berriro ez agertzeko. Euskadin aurrera pauso handia eginda. Multigenetika testa egiten hasi zaie minbizia izan duten emakumeei. Test horren arabera erabakiko da emakumeak kimioterapia tratamendua hartuko duen, ala ez, beharrezkoa ez bada, kimioterapiarik ez jasotzeko. Es mejor tener un cáncer de mama aquí que en cualquier otra parte de España. Datu positibo bat, diagnostiko goiztiarrari esker, bularreko minbizia duten emakumeen 190 sendatu egiten dira.